Michel eta Miren bi hezitzaile dira, heme zorzi urtezpekoen preso emaiteaz eztabadan. Michel hasita, iruna bertsu, zortziko handian. Hezitzale lan, hau bortitza da, badauka zerbait merezi. Atzo hola zen, egun hola da, ta nola ditaike etzi. Onera joan daike lamenturaz, hortan ez dezagun etxi. Baina nik uste preso sartzerik, nehok ez duen merezi, nehok ez duen merezi. Reinsertzio fenomenoa, ta bestelako ametsak, ez ditu oraindik sekula lortu, espetxeko zulo beltzak, eta zurekin ados naiz egun, zure pundu hortan behintzat, kartzela denak alferrik dira, adin guzietako entzat, adin guzietako entzat. Hesteko lan hortan Miren biak, zintzoki gira ari zan, ezkontza egin dugu barnean, kanpoan eta elizan, neok ez dezan hemendik goiti, preso egoiterik jasan. Gazteak ez ditzagun presondeirik, ez merezitzeko gisan, ez merezitzeko gisan. Pertsona gazte inoxentea, hain xalota, hain biluzi, kartzela beltzen ziega batean, ematen du hain itxusi. Gure lanaren hipokresia, digu horrek erakutsi, hezitzaileak deitzen digute, naizta hezitzen ez utzi, naizta hezitzen ez utzi. Bada gauza bat, guk biek ere, berdintsu maite duguna, hartara buruz da guk hezkuntzan, lan gisa deramaguna. Ez dakit Miren ura nun dagon, iduritzen zait urruna, bainan gora kantatu hezkuntza, bai eta askatasuna, bai eta askatasuna.
Naiz estatuak zentro penalen, budgetak ederki puztu, gure zentrotan lan egiteko, dirua daukagu justu, eta ikusiz nola doazen, egingo nuke apustu. Baietz Fitesko kartzelak bete, ta gure zentroak ustu, ta gure zentroak ustu.